No sabemos si hay algún mensaje, quizás haya también un renacer a partir de esto que estamos mostrando nosotros por primera vez en la televisión argentina y probablemente en la televisión mundial. Estas son cosas que no tienen realmente. Ediziora, gaurko prentsaurrekoan, El hombre quemaba los platos voladores izango dugu. Buenos días a todos y a todas, bienvenidos a una nueva... Kaixo egunon, denoi, el prentsaurreko berri batera, Donostian Zinemaldian gaur gurekin dugu El hombre quemaba los platos voladores filma. Dakizuen bezala, atal ofizialean lehiatzen da, eta aurkeztuko dizkizuet beste muturretik Renata Lerman antzezlea. Diego Lerman zuzendaria, Leonardo Esbaraglia antzezlea eta Nicolas Abrug ekoizlea. Badakizue eskuak altxa galderak egiteko, galdera batekin hasi nahiko nuke, zertxo be generikoa, baina jakimina pizten dit. Ze ulertzen dut, Jose de Zerren pertsonaia oso ezaguna dela Argentinan, baina ez Espainian. Nondik atera da proiektuaren idaia, nola da genesia, nola iritsi zinaten erabakitzera film hau egitera pertsonaia honekin eta gertakari honekin. Bueno, Jose de Zer oso ezaguna da, handikia mitologikoa da, bere esaldi bat segime Txango Torresi esaten diona filman. Dira esaldi ezagunenetako bat Argentinako telebistan. Eta pixka bat, askotan joaten gera porretan Kordobako probintziara, mitologia asko dago, Platertxe galarien inguruan, eta Josek gai asko elkartzen zituen, eta oso erakargarriak iruditzen zitzaizkidan film bat egiteko. Lehenik eta behin, zer ikusia du fake newsen sorrerarekin. 9 diario, albiste saio bat, 1980 urtekoa, joera batzuk sortu zituen reality antzekoak. Jose de Zer fikzio sortzailea zen, han mendiaren erdian zegoen, bere kamerarekin, baliabide oso eskaxekin, eta historia kontatzeko enkarguarekin. Hau da, berak egiten zuen eszenaratzea, borroka egiten zuen baliabideak lortzeko, eta hortik, film honek, zer ikusia du usteekin, txinesmenekin, hau da, gizadia zeharkatzen dutenak bere aro guztietan. Bai, erlijioa, sorginkeria, platere galariak sinestu nahi duguna. Baina film honetan pertsonaia bat agertzen da, bilatzen hasten dena eta berak sortu duena azkenean sinetxe egiten du. Buenos días. Egunon galdetu nahi nioke Leonardo Esbaragliari, Diego Lermanek bilaketa hitz egin duenez, eroso sentitu zara pertsonaia honetan hasieratik? Kazetariain histrionikoa eta bilaketa horretan. Uste duzu beti ari zara bilatzen gehiago eskatzen dizuten pertsonaiak? Bai. Lehenik eta behin esango nuke nik Diegonekin lan egin nahi nuen, gaina egioia oso ona zen. Eta kontakizuna, uste dut nahiko originalak diren gauzak direla, baina pertsonalak azken batean. Ze beste aldean dagoena, misterioa da. Hau da, harago dagoen horrekin, ulertu ezin dugun horrekin. Ulertzen ez dugun bezala zagertatzen den hiltzen garenean, beraz, pentsa genezake pertsonaia hori ere nolabait ari dela hainbat, aurkitzen bere bidean, heriotza, gaixotasuna, eta izaten dituen atake horiekin. Eta hasten da, nola esan, aukera metaforiko poetikori, hau da, aukera hori aurkitzeko, hau da zer dago gure artean, eta ezin dugu ikusi.
Eta zure galderari dagokionez, bai, noski, erronka handia izan zen. Joan den urtean gainera beste erronka batetik atera berria nintzen oso handia. Beraz nire espektroa, nire bilaketa espektroa edo muskulazioa, zabaldu egin zen, hau da. Nola, ematen zuen gimnasioera joan nintzela irudimenarekin, 4 hilabete lehenago hasi nintzen beste pertsonaia batekin berandi negoen jantzkia manera bezala ez trajea hor. Eta horrek eman zidan nolabaiteko gaitasuna pertsonaia honekin jolasteko eszenatoki horretan niretzat jadanik eszenatoki berria zena bilaketa leku berria eta lanerako leku berria. Eta niretzat maila pertsonalean aziz noan neurrian pertsonaiak ere nire bizitzarekin elkarrezketatzen dira. Hau da, aitzakia dira azken batean, ia nire bizitzaren denbora gehiena lanean ari naiz. Eta nire lana nire bizitza da, eta nire bizitza nire lana da 100 handi batean. Beraz, pertsonaia horiek, 8, 9, 10 astez edo gehiago egiten ditugunak, gehi entsegu egunak, zurekin hasten da bidaiatzen denbora luze batez. Beraz, hasi behar duzu entzuten zer dagoen hor ere ikasteko, estimulatzeko, ilusioa izateko, desira ere bultzatzeko. Eta pertsonaiak ere baliatu antzezle gisa gure burua garatzeko. Eta horixe da bidea. Eta oso erreza izan da Diego Lermanekin lan egitea. Zuzendari oso maitagarria da, errespetu handia erakusten di antzezlei, eta oso ondo daki zer nahi duen, eta dakien horren barruan onena dena bilatzen joaten da, bai. Hori da, egia da, ez naiz gezurrik esaten ari. Niri gustatzen zait beti diamantea bilatzea. Aurkitu dezakegu edo ez, baina diamantea bilatzea arkaitzan. Ez dagoen arkaitz horretan ritorkoan. Eta aurkitu behar dugu irudimenarekin. Irudimenarekin batzuetan diamantea aurkitzen da. Zuk zure burua askatzen baduzu eta platera galariak eramaten bazaituzte, hori guztia argia da. Eta sendatzea ere bai sanazioa. Beraz, izan ditudan ere negro prima ere ez dago hemen, baina etengabe gogoratzen dugu Tukumaneko antzezle bikaina delako, Monika ere hemen dago, etorri da Mexico Citytik Monika Jos, hemen gurekin egoteko, eta antzezle bikainak Norman Briski, Daniel Araoz, Agustin Ritan, Osmar Núñez, ez dut inor aztu nahi. Antzezle zoragarriak gainera Kordoban arkitu genituen jende guztiak antzezleak ez zirenak. Eta azkenean parte hartu zutenak bihotzez filmarekin, ze herria gure ganatu egin genuen, hau da mehatzaritza herria izan dakoa La Carolina San Luisek, eta espazio eszenografiko ikaragarri izan zen. Diegok nahi zuen dena filmatu, herri hori denboran geldituta zegoen herria da, gainera tragedia asko bizi izan dako herria. Eta nolabait, filma honek ere argia eman zien, aukera sorkuntzan parte hartzeko, irudimena ere lantzeko ederra izan zen. Filmaren emaitzaz gainera guk izan genduen esperientzia, giza esperientzia herri horretan lan egin ondoren. Benetan sinestezina ze jolasteko aukera eman genien herritar guztiei, 150 biztanleko herri ari hainbat astetan. Eta horiek esperientzia ez dakit. Horrelako esperientziak ez dira askotan gertatzen norberaren bizitzan, beraz, eskerroneko naiz. Aprobetxatu nahi nuke
antzezleen lanaz hitz egin duzuna, Renatari ere galdetu nahi dio, ze esperientzia izan duen film honetan. Donostian izan zinen azkeneko aldian, gauzak ondo joan ziren, bai, ez dakit nola izan den zure esperientzia aldi honetan. Pertsonaiarekin. Filma egia esan, esperientzia astezina izan zen, eta privilegiatua sentitzen naiz parte hartu ahal izan dudalako, batez ere, hain gaztea izanik, jadanik antzezle gisa parte hartu izana honelako talde batean, benetan ederra izan zen, dena oso errez jarri zidaten, eta konfiantza handiz lan egin ahal izan nuen, eta denek babestu egiten nindutelako. Eta uste dut hori dela garrantzitsuena, eta horrela sentitu nintzen. Oso zaindua, eta oso babestua. Buenos días. Egunon, Diego Leok esan duenez bere bizitza lana dela eta lana bizitza dela. Zugandik zenbat dago Jose Dezer horretan? Hau da, bilaketa bati ekiten baitio ero moduan, greina osoz, sena galdu arte, bere bizitzaren sena galdu arte. Zugandik zenbat dago film horretan? Hau da, bidai eta abentura bat baita. Hau da, omenaldiak eginez, hainbat eraginei bizitzan adibidez ete edo garaiko musika, omenaldi batzuk hor bat daude. Bueno, film bitxia da, esan pertsonaiagatik ere bai, eta antzerle asko daudelako, pertsonaiak fikzioak sortzen ditu. Eta oso ludikoa da gainera, oso ederra izan zen egitea, ni netorren El Suplente filmatik, filmak eta gogorra izan zen, pandemiak harrapatu gindun tartean, eta oso gogorra izan zen baldintza horietan filmatzea. Denak maskarillarekin, bueno, azken zatia benetan gogorra izan zen. Eta hau filmaketa, alaia izan zen, festa bat balitz bezala. Leok esan duena ere bai, zati bakoitza oso desberdina zen, bilaketa asko zegoen tartean, eta lizentzia asko hartuta, bueno, esten asko daude, baina adibidez hauntzena, bueno, nien itzen hauntzak eskatzen, ekarri hauntzak, animaliak ekarri zizkideten hauntzak, hasi ginen hauntzekin jolasten, eta azkenean eszena hori gelditu zen. Etzen dena horrela izan filman, baina espiritu hori, giro hori zegoen, zuzendari ezarenean, baina saiatzen zera, jendea esnazten, etorri ginen herri horretara proposatu geni, antzezlei, hango herritarrei parte hartzea, oso ezagunak ziren antzezlekin, albistegi bat egiteko, eta bueno, erronka zen nola elkartu guztia, biztanleak eta antzezleak. Ni izugarri gustatzen zait zinema egitea, privilegiatu bat sentitzen zait, nire mundua da. Eta uste dut, esperientzia partekatzeak ere baduela, ez? Elikatu egiten zaitu, biziz, eta eskerroneko naiz noski, baina gainera, Joseren bidea, gure filma da, burua galtzen duen norbaitena, eta pixkanaka nahastuz doa fikzioa errealitatearekin. Badago borroka bat gaixotasun baten kontra, gero badira beste alderdi batzuk, espero dut hankasartzea honekin, baina iruditzen zait fikzioaren eta realitatearen arteko gune hori, ikuspegia, mailera, filma antolatzen da beti ere, begiratzen den ikuspegitik, sinesten duzun horregatik, eta eszenaratzean nola egiten duzun ere, bai, hortik begiratzen da, bai, zer ikusi handia du nirekin. Baina adibidez Leok esan du Negroprina karamagrofoa zen, filman, erakutsi genion filma bat hartzen, umatik kamerarekin, hau da pixkanaka nahasiz joan zen esperientzia, eta
eldarnioa ere helikopteroarekin filmatzen haizea zegoela, ez zegoela, abentura bat. Baina, bueno, hori da zinemaren magia ere bai ez, hori guztia. Muxu bat Maria Merlin hori ere bai, noski. Bueno, galdera bat Leorentzat. Nola egiten da pertsonaia hori ezaugarritzeko 40 eta 50 urte artean ditugunak? Nola egin daiteke pertsonaia hori parodian erori gabe? Beti mugan dago Jose de Zerren lana. Bueno, sekula ez nuen hartu parodia gisa. Hau da niretzat, pertsonaiak gauza oso zilegiak zirenak bilatzen zituen. Momentu baten ingenieria agertzen da, eta esaten dio, bueno, iruzurti bat sentitzen naiz, esaten dionean. Eta, bai, denok momenturen batean sentitzen gara iruzurti batzuk, batzutan pesatzen duzu, ikaragarri txarra egin duzula eta iruzurti hutsa sentitzen zara, baina etengabe ari zara egiaren bat bilatzen. Ingenieriak esaten duen bezala, mezua da zuzena. Eta tira, horretatik, diskurtso horretatik eta narrazio horretatik gauza batzuk nik sinetxe egin behar izan nituen. Hau da, erdi mesianikoa balitz bezala, hau da, ideia hori ez? Sartu behar duzu benetako gaia. Nik uste dut filmak gai zailak ukitzen dituela. Eta nolabaiteko esoterismoa ere lantzen duela, ulertu ezin duguna. Eta, bueno, horreko zerbait badago, eta jolas horretan sartu beharra duzu. Baina jolas hori ez da parodikoa. Ze Diok esan duen bezala pertsonaiak errealitatearen mugak ukitzen ditu. Zer da errealitatea, zer da egia, zer da eromena, noiz gauden burutik jota, zein dago burutik jota, zein ez? Zenbat ero daude oso postu garrantzitsuetan, beraz. Eta guk baimen guztiak ditugu, eromen hori egia bihurtu arte eramateraino, baina nik aitzitik pasadizo batean aurkitu nuen. Gu ensaiatzen ari ginenean, eta karamaragrofo bat etorri zenean Josekin ari gintzuena, txango ez etxango hil egin zen, hau da gazteagoa izan zena garai hartan, denoi hola agurtu etorri zen, eta etorri zen bere burua defendituz bezala. Ni ez nazue, nik ez dut gaizkiz egingo Jose de Zerri buruz, txantxak egitea etorri bat zarete eta iseka egitea Jorge de Zerri, nik ez dut txintik ere esango. Hau da, gero, uler dezaket memeak sortu daitezkela, gaur egun daudenak, eta jendeak iseka egiten duela, tadarra jotzen duela, baina guk Joseri buruz genituen datu oso egokiak ziren duintasun handiko gizon bat maite dute, miretsi egiten dute, berarekin lan egin duten guztiek, errespetatu egiten dute tipo zintzo eskuzabal gisa, eta gaina miretsi egiten dute bere lanarengatik lortu baitzuen harriei zukua ateratzea hitzez esan da. Zorionak filmagatik. Garai batekoa da, noski, garai bateko filma, baina nik ere ikusten du, da fabulazioa, gainera notiziak eta komedia ere barruan dago. Nire galdera gehiago da dokumentalista gisa, zer ikusia duru komediarekin. Jose de Zer egiazkoa lan egin zuen Sinai, hor dago Lorenz de Arabiako musika, Sinai lan egin zuen. Hainbat doinu ematen dio. Ez da biopik, Jose de Zerri buruz ezagutzen dugu bere bizitza publikoa. Eta egia esan arduratu zen inork bere bizitzari pribatuari buruz ez jakiteaz. Baina bai, egindako ikerketan,
elkarrezketa asko egin nituen, eta datu batzuk bildu nituen, Sinaikoa sortzen da honetatik. Bera, 6 eguneko gerran egona zen, baina esan zuen, ez zuela horri buruz hitz egin nahi, esan da zuen, esperientzia traumatikoa izan baitzen beretzat, ez zekien gehiago, beraz, gidoiara idazten ari ginela, hori erreskatatu egin genuen, pasadiz hori, eta azkenean agertu zen, egokia iruditzen zitzaigulako, baina ez dakigu oso ondo zer gertatu zen, baina bai egon zen Sinain, eta hartu zuen gerra hartan. Hori besterik ez dakigu. Hola, bueno. Kaixo, arratsaldeon. Nire galdera alderri teknikoi buruz da, hau da, aipatu duzu jolas badela filmat egitea, eta nik uste dut hori transmititu egiten dela. Baina nik galdetu nahi nizuke, nabaritu dudalako gero eta asko erabili duzula angeluar handia, eta ez normala ez den momentuetan. Beraz, zergatik erabili duzu? Eta aipatuko duzu pixka bat, nola bilatu zenuen filmaren alderdi bisual hori, erabaki hori argazkilaritza zuzendariak eta nekartutakoak biogiak estaronekin. Elente anamorfiko batzuk erabili genituen, irudia pixka bat distortzionatu egiten dutenak eta egoki eruditzen zitzaigun kontatzen ari zen film horretarako, gainera bisualki iradokitzailea iruditzen zitzaidan. Beraz, hainbat mundu bizi dira elkarrekin, alde batetik umatik kamera, buruko min handia izan zen, garai hartako kamera, berotu egiten zen, batzutan bazebilen, beste batzutan bizia bazuen, baina momentu batean glitch berde, distira berde batzuk agertu ziren, eta erabili genituen, baina sekula ez genuen jakiten filmatu ondoren ea grabatu ote zen edo ez. Baina garaiko kutsua eman nahi genion, eta umatika zen garaiatan erabiltzen zen bideoa. Eta gero, estetika, film guztietan bezala. Badu planteamendu bat, forma bat, look bat, kolore bat, filmatzeko modu bat, niri plano sekuentzia erabiltzea asko gustatzen zait, eta nahiko lan egiten dugu batzuetan horrek eskatzen du prestalan handia. Baina ateratzen denean magia hutsa da, beraz dena ondo ateratzea. Eta baita ere garai narratibo bat ematen dio filmari, baina tira soinua, musika, film hori, hemen da behir musikaria, lan ikaragarria egin da, baita ere berarekin egin du hainbat filmetan, eta film honetan eskorina egin zitekeen, hau da, horretatik asko eduki zitekeen, eta beraz soinu banda asko landu zen, ikaragarri. Eta ni horregatik animatu nintzen musika gehiago jartzera, eta bitxarrek gauza zoragarriek ekarri zituen. Beraz, dena tonuaren inguruan, beti hori zen zailena niretzat filman, aurkitzea doinu hori. Bai, dokumentalena zena, errealistena, naturalistena, eta showaren pertsona guztiak ere bai, eta zen mugimendua egiten duen filmak amaieran, bezak ikusi duzue, eta, spoilerra egin dezaket, baina azkenean, Jose Dezerrek egiten duen gauza bera da. Azkenean agertzen da, platere galari bat, platere galaria berak bilatzen zuena, eta alabaren begirada ere hor dago, baina, hori izan zen, nik neukan premisa bat, hasieratik ideia honekin, nahiko eroa zena. Zaila zen ere koizten, Netflixek ez ligu lagundu, ezinezkoa izango litzateke, egitea Argentinan, gehiago une hauetan. Beraz,
aspaldi nuen proiektu bat zen, eta gogo handiak dituen egiteko, eta enekin egingo nuen edo ez, uneren batean. Zailtasunei buruz ari zarenez, zailtasunei buruz Nikolas Abruji galdetu nahi diot, ze erronka izan den. Ze faktura oso handia duen, enpake handia duen firma den, eta zure ikuspegitik kontatuko diguzun pixka bat, nola izan den ekoizpena? Bueno, film guztiek dute beren erronka. Eta honek hasieratik zuen, neurri handiko filma zela, testu inguru nahiko aldakorrean, finantza aldetik besterik gabe, Netflixek ordenatutako film bat zen, 4 aldiz, filmak eta bertaten 4 aldiz aldatu zen, legea berez testu inguru horretan gauzak komplikatu ziren. Eta filma bilaketa bat izan zen azken batean. Hau da, guk genekien ze gertatuko zen, kokapen nagusiarekin, ze herria bisitatzera joan ginen eskautinean, eta etxeak, jatorrizko herria, egune turistiko bat bihurtu genuen, ovni bat dago sarreran agurtzen zaituena, beraz eskautin gisa joan ginen urtebeterenago filmatzen hasi aurretik, eta David Roblesi esker kokapenak bilatu zituen, arkitu genuen herri hau, eta hor pasatu genituen ia bilabete, eta horren arabera, gero, gioia aldatu gintzen, egokitu zen, gauza asko erantzi zituen, meategia ere bai, sartu zen gidoian, hau da, hori izan zen pixka bat, ekoizpen diseinuaren muina. Gero parte bat ere Buenos Airesen filmatu genuen, koreografiak Monikarekin lan bikainak egin zituen. Eta gero desertu aurkitza. Ez gara ekialde hurbilera joango, baina Argentinan guk egenekien desertu hori zegoenik. Sinai antzeko bat zegoenik. Niwil eko desertua Mendozan. Antolatu behar izan genuen 4 bider laukoak ezin baita arrasto utzi, baina fanatiko batzu bat medikua zen, bestea burdindegi bateran egiten zuen, baina 4 bider laukoak hartu eta gurekin etortzen ziren, abentura ikaragarriak euki genituen, haietako kamioneta batzuk, eta Leo, ze gorputz jarri zitzaion, harriak erortzen zitzaizkienean, eta esaten zuen, bota gehiago. Eta han tunika horietan bilduta desertuan, ondarra artean ibiltza, guretzat oso divertigarria, baina berezat ezain beste. Nik Alberto Cortés gehiago nahi nuen, baina ez. Oso ondo egon zen. Abestiak ere sartu genituen, garaikoak guretzat zoragarri izan zen. Kontzertu bat antolatu behar genuen. Hurrengorako kontzertu bat antolatuko dugu abesti zarrekin. Nik lehenbizi zorionak eman dizuet, pelikula biribila iruditu zait eta eskertzekoa da. Umore hain dotorea egotea. Nikolasentzat, edo denontzat. Gaur egungo egoera politikoak eragina izan zuen filmaren ekoizpenean. Oso zaila da ekonomia eta politika bereiztea. Eta filmak eta bitartean ikusi genuen transizioa. Hau da, ulertu behar izan genuen 3 hilabete baino gutxiagoan, 4 modu desberdin lan egiteko, dirua lortzeko modu desberdinak eta filma ere egiteko. Beraz, izan genuen gainera Netflixen babes guztia, eta gainera jende askok ere lagundu zigun. Iletxo badokazu horretaz, ari begira nago. Eta zentzu horretan,
dantza antzeko bat ematen du. Ezin dituzula bi oinak hanka elurrean euki bat beti airean dagoela, ba horrelaxe orain zertxo baito kerrago. Ze ziurgabetasuna handiagoa da orain. Bai, sentipena dugu hau dela egiten dugun, azkena, ez dakit hori sentitzen dugu. Ikusita institutuaren finantzaketan nola dagoen, baita ere sentitzen dugu, pixka bat egoera apokaliptiko batean gaudela, bizi dugun egoera horretan, ez bakarrik kulturan eta zineman, baizik eta beste arlo batzuetan ere. Zientzian edo osasungintzan, guk bizi izan dugu transizio hori, filmarekin, baina etengabe, ziurgabetasun maila handiarekin. Hau da, nola datozen egunak nola izango diren. Hau da, ez dugu hilabetetan pentsatzen, hurrengo egunetan baizik, taldeko batzuk, Karolinan geundela San Luisen filmatuz, bapatean hauteskundeak iritsi ziren, eta autokudeatu egin zen, autobus bat jendeak bueltatu nahi zuena botoa emateko. Batzuek 12 ordu bidaiatu zuten filmaketatik, botoa eman zuten goizeko 8 eta pikotan, eta gero berriro beste 12 ordu bidaiatu zituen San Luisera itzultzeko, filmaketara itzultzeko. Ze denok gendun sentipen bat, garrantzitsua zela borrokatzea. Pixka bat sakondu nahi nuke horren inguruan, Argentinako zinemaren egoera, nola ikusten duzu, ez gertatu daiteke, zerbait pasa daiteke, edo amaieraren hasieran gaude. Bueno, amaieraren hasieran ez dut uste beti egongo da moduren bat, baina oso mingarria da sentitzea zerbait esateko beldurra sortzen dela. Ez bakarrik zineman. Baizik eta burua ateratzen duzunean, ematen du zerbait pasako dela. Eta zigortu egiten dute, ze aukera bada bizirapen estrategia, gaur egun dagoen botere mailan da, eraso egitea. Beraz, ondo dago norbait edukitzea eraso egiteko. Zineman, oso zauritua dago, gainerako herrialdea ere bai. Kalte handia egin da, privilegiatu egiten dira, ez dakit, privilegiatu berez diren gauzak. Etekin handienak gehien dutenentzat eta gutxiago dutenentzat, lan gutxiago. Nik uste dute ziurgabetasun handian bizi garela. Nolabeteko paralisi bat dago oso handia, datorren urtean ez dakigu zenbat film egongo diren. Gutxi seguruenez, edo bat ere ez dakigu, gutxi seguru. Eta tristea da, impotentzia sentitzen dugu. Zinema legearekin hasi zen belaunaldi batetik gatozen ontzat, erasoa bortitza da. Eta saiatzen gara gure burua babesten, gure filmak erakusten, elkartasuna bultzatzen, baina gaur egun ziurgabetasuna handia gaude, eta benetan uste dugu zinema egiten jarraitu behar dugula, ez dakigu nola, baina plataforma badira aukera bat. Modu autosugestibo independentean egiteko, eta insistitzen jarraitu beharko dugu. Funtsezkoa bai da zinema institutua egon dadin, erokeria da hau esatea, baina beharrezkoa da. Behar dugu zine institutuak funtzionatzen jarrai dezan. Gaur egun geldirik dago. Eta gainera ondo legoke gauzak autokritikatzeko eta gainera beste mekanismo batzuk erabiltzeko. Ze egia da auzi asko aldatu egin behar dira. Hau izan diteke lekua ze han behintzat egoera zaila baita. Filman pertsonaia batek ez besterik gabe Dixit bat egiten dut Adolfo esan zuenean, Aristarenek esan zuenean, domina eman zitzaionean, Adolfo esan zuen ez dugu zinema
salbatu behar, Argentina salbatu behar da. Zinema argituko du bere modua, 2000 batean krisi ikaragarri bat bizi izan genuen. Oso egoera komplexuen ondorioz eta kultura artea antzerkia modu ugari arkitu ditu, erresistentzia egiteko, borroka egiteko, eta baina, une honetan, digok esan duen bezala, ez dakigu nora iritsiko den, noraino iritsiko den hau. Noraino iraungo duen, zenbat utziko den, zer elkarrizketa borondate gutxi iraungo duen. Ni ez naiz erakunde batekoa, ez dut ezagutzen zer gertatzen den imkan, baina uste dut ez dagoela elkarrizketarako borondaterik. Nik uste dut gure zinemak, gure gobernatzaileak eta presidenteak esan dut arro sentitu beharko luke gure zinemaz, baina badago borondate politiko bat, itxu jokatzen ari dena, itxuki. Guk zinema objektiboki zoragarria dugu, identitatea handia duena mundu osoan, eta gainera industriak funtzionatzen du ekonomikoki. Eta jaten ematen die familia askori, ez da funtzionatzen ez duen industria bat, funtzionatu egiten du, eta lan asko sortzen du. Beraz, borondate politikoa behar dugu, ez... Eta hori da okerrena. Ni prest nago hitz egiteko. Ez dut ez ezagutzen, inkari buruz ez dakite zer, nola egiten den ekonomikoki film bat. Ni duela 40 urte daramadala nire arima apurtzen gauzako beto egiteko. Hori da nire lana, eta hori izan da nire lana. Eta nahi dugun azken gauza da politikaz hitz egin prentsaurreko batean film zoragarri bat aurkezten gure bezalakoa. Baina sortu da gatazka agertoki bat, non gu agertoki horretan gauden, guk ez diogu ekin agertoki horre. Guk ez genuen hasi, beste batzuek hasi zuten. Beraz, ni jarraituko dut borrokan, nire ogibidearen alde, nire ogibidea egiteagatik, eta baldintza egokiak sortzeko. Horrela gure ogibidea modu bikainan egin dela izango dugu, eta hori da gure eginkizuna. Ikusiko dugu, zenbat irauten duen. Vale, desgraciadamente tenemos que dejarlo aquí. Zoritxarrez hemen utzi behar dugu, txalo bero bat eskatu behar nizuen, aurreratu zarete, baina beste txalo bero bat eskatzen dizuet, eta eskerrik asko.